Orain ekitaldian herriko gentilbaratza elkartearen tarte bat izango dugu. Zer gertatuko da gizon hau falta dadinean, esaten zuten bere hurbilekoek. Amak esan zizun, atariko sagarrundu erakutsiz, zenbat eta beteago, orduan eta apalago, horrelako izan bardek, Joseniel. Beldur zinen, apaizen liburu handiak zure buruan sartzeko gai ez zinela izango. Baina, aiteak esan zizun, saiatzen ez dena beti suspensozeok, saia bai, izena duen guztia omen da, entzun eta jaso zenuen. Behin batean, eta honen, aurra jaio zen. Gurasoak, adarredia, auzoa, ingurua, izan zituen lagun, mundu mitologiko eta magikoan. Etxetik eta herritik kanpora irten zinen ikasle jakiminez betea, euskera Espainetan. Baliarrain. Jaunak, zein dago dute. Señores, las 6 han pegado. Gasteiz. Ata hongo fruitue, zola oitue. Balandiaran. ¿Sabe usted más latín que castellano? Pero hay que aprender castellano. Gizona, apaiza, jainkoa, gizabidea, ez gara gure baitan. Ikerlaria, jakintxua. Zientzia, fedea, Alemania, Arantzabi, Euren, Juanari, Jesus Altuna, Eliza, jerarkia, zenbat gauza. Pilar Biloba, Gerra, Sara, Atez Txikia, Salamanca, Euskalduna, Iruñea, Universala. Gentilbaratza, aralar, trikuarriak, kobazuloak, kontuzarrak, gentil erraldoiak, musiko torto, behi bakarra. Urtzi, ilargia mandre, gaueko. Eunezkoentzat, gauezkoentzat. Mari munduko, sorginak, lamiak, Katalin. Patxi Ermentari, Etxai, Mateo Txistu, sekretu guztien jabe den Samartin Txiki, Santi Mamine Ekain, Mikel Artz, Atarrabi, Alarabi, nola ez, Basa Jaun. Azkenean loreak, zure loreak, gure loreak, zapuztu etzen ituelako bankapean erabili zintuzten. Zuk bildu eta zabaldu. Zuk jaso eta eman.
herritik jasoa herriari eman. Zu, sagarrondo, gu, sagar, apal-apal. Zu, bidegile, ipar orratz, erreferentzia, egin, ekin, eskola sortu, jakintza. Iragana, oraina, etorkizuna, belaunez belaun, transmisioa, aria ez da eten. Gurekin eta gure artean zaude. Eskerrik asko, Josemia.